Atzo, 7 hilabete bete ziren Israelgo estatu zionistak herri palestinarren, kontra inoiz egindako sarraskirik handiena hasi zuenetik. Dagoeneko 40.000 dira Gazan hilako palestinarrak, 78.000 inguru zaurituak, eta 7.000 baino gehiago desagertuak. Genozidio baten aurrean gaude, eta Euskal Herrian hilabeteak daramatzagu honen aurka mobilizatzen eta palestinaren aldeko babes antolatzen. Gure herrian bezala milaka izan dira mundu osoan zehar auzi honen alde borrokan ari diren pertsonak. Eta hainbat izan dira ehundaka herrialdetan aurrera eramandako egitasmoak. Horrien artean, azken hilabeteetan mundu osoko unibertsitateetan antolatu diren kanpaldiek oihartzun nabarmena izaten ari dira. Izan ere, milaka ikasleek unibertsitateak hartu eta genozidioaren zein honen kolaborazioen aurrean planto egin dute. Azpimarratzekoa da, hauetako askotan, poliziaren jarrera guzti soldarkorra izan dela. Palestinaren aldeko kanpainaldiak antolatu dituzten milaka ikasle atxilotu dituztelarik. Euskal Herrian ere, egitasmo honen testigua hartu eta astelenetik aurrera ego Euskal Herriko kampusak hartu ditugu. Hala ere, azken orduetan, Israelen bortizkeria amaitzetik urrun, Rafaren aurkako ofentsiba abiarazi dute. 1,000,000 palestinar eriotzera kondenatuz. Hau horrela ezinbestekotzat jotzen dugu hilabeteetan zehar eta bereiziki astelenetik ona abiatutako protesta ekimenei jarraipena eman eta beste pausu bat ematea. Horregaitik urrengo astelenean, maiatzak 13 eguerdiko 11etan paroak deituko ditugu Hego Euskal Herriko ikastetxe guztietan. Honekin batera, eguerdiko 12etan mobilizazioak egingo ditugu eskualde buruetan, zein hiriburuetan. Eta dei egiten diogu hezkuntza komunitatearen osotasunari zein herritar orori hauekin bat egitera. Historiaren momentu ezberdinetan, ikasleria zein ikasle mugimendua eraldaketarako motore ezinbestekoa izan gara, eta oraingoan ere horrela izatea ezinbestekoa da. Inoiz baino garrantzitsuagoa da genozidioaren aurka mobilizatu eta komunitate internazionalak Israeli oina gelditzea eta Palestinaren askatasuna lortu arte geroz eta indar handiagoa biltzea. Beraz, dei egiten dugu mobilizazioekin bat egitera eta astelenean Euskal Herriko hezkuntza zentroak zein kaleak hartzera. Genozidioa gelditu, ikasleok Palestinarekin.